bueno, ba, egia da e, oporrak luzeak izan direla eta orduan e, ba, berrego ekitzapena ba, gogorra egiten da ez, eta orduan ba, e, aurreneko e, aste eterdi hau ba, ba, gogorra e, izan da, baina bueno, nik e, oro hartalde oso ondo ikusi dut, ritmo aldetik, e, baloiarekin ere bai, gazteak ere oso ondo sartu dira, eta uste oso aste positiboa dela baita ere ba, ba, bueno, taldea egiteko ez. Ei, ba, egia da ba, aurre duen e, entrenamentu asko izaten ditugula, baina eskertzen da baita ere e, partiduak izatea, e, sensazioak hartzen joateko eta, eta lehiatzen hasteko eta, eta azkenean ba, baita ere ba, partiduekin e, ba, bueno, asteak ere aurrera azkarrago joaten dira. Ba, uste dut oso eh, talde alaia garela, eh, jende gazte asko sartu da eta eta ikusten da ez, de, dakarten ilusioa, talde guztia oroar e, eh, ritmo honarekin eta, eta ilusioa handiarekin ikusten dut eta, eta bueno, ba, ba, bueno, e, eh, bizi guztia damarku, daramagula elkarrekin jokatzen ez, eta orduan man ikuste hori guretzako oso garrantzitsua dela. Pues bueno, ez berdazke las e, eh, vacaciones han sido largas y por lo tanto pues la e, eh, readaptazio al fútbol y a los entrenamientos pues es un poco dura eh, y bueno la pretemporada en general también es dura la semana de voltaña es muy exigente pero bueno he eh, visto muy bien al equipo tanto físicamente como con balón y con y a, y a toda la gente con, con muchísima ilusión. Sí, sabemos que la pretemporada eh, pues supone muchos entrenamientos, mucha carga de trabajo, pero se agradece también que, que, que haya muchos partidos porque pues bueno, a nosotras al final nos gusta competir y también hace que, que las semanas vayan adelante un poco más rápido. Eh, bueno, Leningo, eh, entrenamiento a sateco, eh, Osopos y Caude. ekintza asko egin ditugu, alde batetik ba, e, fisikoa landuz, beste alde batetik baloia ekin zelaian ere e, volumen e, asko sartu dugu, eta gero, ba, bueno, hogeita labor duz hemen gaudenez, e, e, bai talde eta bai individualki ere, ba, bilerak egin ditugu jogelariekin, e, E, elburuak esartzeko orduan ba, bueno, oso ondo aprobetxatu ditugu egunak eta eta bueno, orain lesamara bueltan. Jokalariak oso ondo etorri dira mentalki, oso motivatuta ikusten ditut, te, e, eh, bueno, ambiente oso ona egonda egun hauetan zehar eta bueno, ba, jende gaztea ere integratzen hasi e, da eta bueno, taldeko esioa e, sortzeko edo lantzeko ba, ekintzak ere egin ditugu, eh? Orduan e, zondo ikusten ditut, bai gazteak eta bai e, beste e, taldeetan e, utzita zeuden jokalariak eta eta alde horretatik e, ere oso posik bai gaurre bertan ba azkenengo egunean eh 20 minutuko bisati egin ditugu ba bueno sentsazioak e, partiduko sentsazioak e, hartzen joateko eta eta bueno ja datorren astean e, lagun artekoekin ba, bueno, taldeak ere e, lehiak eta erritmo hori e, hartzeko ono ba, bueno, garrantzitsuak dira, gero ba, bueno, e, jokalari guztiak ba, ba bueno martxan ikusteko edo konpetizioan ikusteko e, aukera izango dugu eta bueno minutuak ere ba partekatuko ditu Muy bien, la verdad es que, que desde el staff estamos muy contentos porque, porque bueno, hemos metido mucho volumen de, de trabajo, eh, no hemos tenido percances a, a nivel de lesiones, eh, hemos hecho también eh, pues, bueno, eh, actividades para la cohesión de grupo, las chavalas jóvenes se han adaptado perfectamente, uno porque ellas han hecho el esfuerzo y, y dos porque las jugadoras veteranas también eh, pues, bueno, se lo han facilitado. Y, y bueno y hoy hemos acabado también con un partido de entrenamiento. ¿no? Entonces, bueno, eh, con, la verdad es que están fatigadas las jugadoras, pero como primera semana de, de entrenamientos, la verdad es que, que han trabajado muy bien. Muy bien, la verdad es que las jugadoras han venido con eh, pues bueno con muchísima ilusión y motivación. Ahí se palpa mucha alegría dentro del, del grupo y eso se nota en la, en la concentración y también dentro del, del campo, ¿no? eh, En ese sentido, pues bueno, eh, hemos hecho también eh, reuniones individuales con las jugadoras, pues para, eh, para ir fijando también objetivos a a título individual. Y, 嗯。 Y bueno, hemos aprovechado muy, muy bien la, la semana para, para esos aspectos que cuando estás en Lezama quizás no tienes tanto tiempo. Sí, eh, es verdad que, que hoy hemos finalizado con, con un partido de entrenamiento, que ha sido, digamos, el, el primer contacto en un 11 para 11. Y, y luego, pues bueno, ahí la semana que viene empezamos con, con los amistosos, ¿no? Para que vayan cogiendo ritmo de competición y por otro lado también para que nosotras veamos cómo, cómo se encuentran ya compitiendo, que repartamos minutos, que veamos también a las chavalas eh, jóvenes o a las nuevas incorporaciones eh, que de, vuelven de, de haber estado cedidas, pues cómo se adaptan al, al equipo, al, al modelo, a diferentes sistemas de juego que, que iremos eh, eh, poniendo en práctica y, y bien, con ganas.